ilusioa eta amets pila dugu. Eta amets horiek, realitate bihurtzen ari gara, ba, pixkanaka, gure eskola komunitate osoaren ba, lankidetza eta esfortzu handiarekin. Kontatu behar dizuegu, soto honen, eremu honen, historia dela urte bete ingurua zitzela. Hau soto xar eta ilun bat zen, eta berrikuntza bat eskatzen ari zigun egunero. Gai, eman ziguten, eta hortik aurrea, egia esan bat, kriston askatasun euki dugu, bai diseinu aldetikan, kolore eta konpotsaketa aldetikan. Hasi ginen, ba, mozetuak lantzen, proposamen aurkezten, eta egia esan oso erreixa izan da behilekin lan egitea, da nondo iruditu zaielako hasirak ikan. Eta bueno, hasi zen saitza, ba, koloreak, lurra, tetsua, altzariak. Egunon, nondik, ikarri asko autotzen Gaurko eguna berixa da, esan duela Brasila Jaurlaz, jendariak. Espero dezaun, pixkanaka pandemiaren egoera alde batea, utziko deula. Eta aukera izango deula, bagilago horlako proiektutaz, intzeiteko, buia iteko eta disfrutatzeko.